Horreko pausuetan hausnarketa piztu dugu eta ideia batzuk partekatu ditugu nolakoa izan beharko litzateken kultur ekoizpen bat zuen gustuko izateko. Eta orain erronkari aurre egiteko unea iritsi da. Talde lanean produktu bat sortu beharko duzue, zuek nahi duzuena, baina bi ezaugarri izan beharko dituena. Alde batetik, noski euskaraz izan beharko da, eta bigarrenik, zuek eta zuek bezalako gazteek gustura kontsumituko luketen produktu bat izan behar da. Orduan proposamen oso irekia da, zuen esku dago erronka horri nola erantzun, hori bai, egindako lana ikasgelan aurkeztu beharko duzue, eta aurkezpen horren formatua ere zuen esku egongo da eta guztiz librea izango da. Edozein zalantza balin baduzue, foroan sartu, hemen daukazue esteka eta saiatuko gara erantzuten. Animo!